Urrikoa. Bazen ipuin kontalari bat, 1001 ipuin zekiena. Bazekien arrantzaleena. Bazekien baserritarrena. Bazekien kaletarrena. Bazekien herritarrena. Bazekien hiritarrena. Bazekien zerutarrena. 1001 ipuin zekien kontalari hark. Eta horrexegatik, hots egiten zioten denek, ospakizunen bat zegoen aldiro. Urriko goiz batean ordea, etxetik irtetean, estropezu egin eta muturrez aurrera erori zen. Airean bira bat eta erdi emanda. Aiene! Hori esan eta kaput. Konortea galdu zuen. Esnatzean, ez zuen ipuin bat bera ere gogoratzen. Urria hilabetea eta urria nire burua ere. Esan zuen oroimen eskazaz jabetuz. Gauza bakar bat daukat gogoan bakarrik. Afaloste alaitzera joan behar dudala erreginen jauregira. Baina zer esango diet? Neska kontalaria itsasertzera hurbildu zen burua freskatzera. Aize! Oihu egin zuen buruko zapia erantziz. Emadazu arren kontu bat, zapian gordeko dut nik. Aizeak putz egin eta ipuin hau bidali zion. Udazken hartan, inoiz ez bezala astindu zuen adatsa aizeak. Kaio guztiak lehorrera abiatu ziren zeharo ikaratuta. Bat izan ezik, kaio kume bat. Gurasoak galduta zeuzkan eta nora ezean zebilen. Bapatean, itsasoko lamia batekin topo egin zuen. Lamiak, itsasoko belarrez eta arrain zatitxoz egindako papilla eman zion kaio kumeari. Zatitxoak aurretik bere ahoan txiki eginda. Handik aste batzuetara, kaiokumea kaio gazte bilakatu zen, eta kostaldetik basora egin zuen txango, lehen aldiz. Bueltan, masusta bat ekarri zion lamiari eskerronez. Denbora pasatu zen. Lamiak lurreko fruituak jaten ikasi zuen kaioari esker. Kaioak urrazpiko alga mota guztiak dastatu zituen lamiari esker. Azkenean, ostatu bat ireki zuten irla batean, galduta dauden izaki guztiei jaten emateko, eguraldi onari itxaroten dioten bitartean. Kaioa eta itsasoko lamia oso gustura bizi izan ziren. Neska kontalariak buruko zapian gorde zuen haizeak oparitutako ipuina. Nola eskertu hainbeste hitz. Galdetu zuen gero, zapia berriro buruan jarriz. Haizeak beste putz batekin erantzun zion. Zabaldu ipuina eta segi zure bideari.